Arratzaldun daroi. Gaur 2021ko maiatzak 17, udalaren ohiko osoko bilkura, taldeko zazpiretan, udaletxeko bilkura aretoa. Gai horrena badatu zure, emendako gurana. Lehenengo puntu da, aurreko bilerako akta onartzea. Onartzen da? Biosatxu bat. Aipatu nire. Horre, bolatu gizan gaixei buruz, jasota da, gaina, irakurri DH Bildu udataleko gozera baino ekspatuta, eta jasota aldaketen alde duela, bai jasota utzi, baina jasota utzi nahi dut ez dauela odoz, bolatokia egitura finko batekin finkatzearekin, bi arrozo egin lehena ugoldu arrezkatu lehen batean daudelako, eta dinarnak genero ikuspegi materian puntu bat izan daitekelako. Pentsatote gobernu batzordi eta bai plenum digena da izan, ugolde eremu baten dauena etxik. Izan emana, ordenazioz kanpo dauen eremu baten dauela. Bai gobernu batzordi eta bai plenum eusa hoxegatik eta bai puntu beltz bat sortu zara. Horretzek argumento bisok eraren nintxule. Bestiaz, hortik aurra. Vale. Zaztapen hori inte, orduan, hartzen da. Bigarren puntu da, 2021 urteko kreditu aldaketa. Mendaz, 3 aitzera motera eta 2 boskatzeko. Aitzera motera da saihesbide bazterlana, beste bada 9 gastu aurrera eramateko, eta bestie da segurutik horretutako zenbatekoen aurrekontuen sartzea. Horrek 3 aitzera moteko 10, eta gero boskatzeko daukaguz beste 2. Kontu hartzailearen eta deskaren txostena horretko zuen, eta lehenengoko boskatu bidana da 6. modun daukaguna, da oso biretatik jasotzen dizen tasak, gero aurrekontuen sartu eta erabilera publikoko bide mantenimentu eta konpoketak egin alizeteko erabiltzeko. Eta daukegu, 23.690,88 euro. Onartzen da? Buradetik ados. Eta horrengokue boskatu bidana da 9. modun kreditu aldaketa dauela. Partidida 143.593,02. Horraukezue kontzeptuek, batez be, aseguro lizitazioarako garran konsignazioa, bigarren eskuko brigadarako zestadun kamioie eta beste partida fixena egiten dago Iparragirre bidie asfaltatu eta barbitu izkinak. Onartzen da? Bai? Buradetik bai. Bai. Hirugarren puntuen, irisgarritasun planaren onarpena. Jaso dozu edanok informazioa handixe da. Irisgarritasun planaz badabiz, berritasun planaz bai, energia planaz bai eta irisgarritasun planaz bai. Ezagusko aitzen emoteko 3? Bai. Azkenean amargarren Bai. Bai. Guztiro 5. Irisgarritasun plana egiten da, lehenengo, zazterlan oso bat, Martinez Minen, eta hemen, lehoko akto zinoi da esperantzaretuen hilo egitxe, aurreko onartu genduen kreditu aldaketire proiektu horrela izateko. Eta gainera berrezkude daukitxie, ingo dizen aktuazioan plan baten, ze diru laguntzak urteten dabe, diru laguntzak oinartu behintzat izan dira, 150 moten dabe diru laguntzetan, eta aurretixaz egon bida irisgarritasun plan hau onartuta. Sozialak matematik esateko, irisgarritasun planari buruz. Baskatzen dugu orduan. Etxe. Irisgarritasun plana, edozein planen moduen, hau durralde batzorren, komentatu zen. Plana azkenin dokumentua, baina ez da. Dokumentu horrek, gero, eure gaina plana redaktatuaren esaten dugun, 4 urteko
biharra duk, esan dut, lau urteko epea marketa etxu orduan. Honek gero karrebiko dau, urtero, priorio de marketine eta kopuru ekonomiko bat, destinek diez, askomaten bezala plan bat, dokumentu da, ondo da. Plan hori erabiliko da hori momentu hon, esperantzaneko asensore hori behintzet albidetzeko, laguntza bat eskatzeko eta laguntza horrek lortzeko. Ba, nik ez du horretan ezin nalegatu. Azken baten badu ezela horrezaz gain, errexen badaz, beste toki pilo bat, toki mordo bat, arzu dugu izena, kasko zarra ez da horrenak hundiak, eta kasko zarra bai sartute da, baina indaben plan gintzan ez dugu errekontu bat. Orduan, plan gintzi berak 4 milioi ingurure doie, eraikin eta kaliena, baina kasko zarrena orduan. Nik ez dut, guk ez dugu, hor bai indiko dala, prioridade batzuk markau, prioridade batzuk markau proiektu gehi eta diru kopuru bat destinau. Ez dela, plana, lehen zoten modun dokumentua da, ondo da. Bai, haue komentatu genuen, lurraldetasun batzuk egin bai. Eta plana ondixe da, ondi osnartu egin da, informazio asko da hor, aurrekontu potentie diez, dagoezenak agertzen dizenak bertan, eta, lehoko aktuazioei lehentasunetan, lehoko aktuazioei ipini da. Horrek ekarriko da bera bai da, plan hau da urte askotarako, beraz, ekarriko da, azte hartzie, lantzie, lurraldetasun batzaukean ikusti ez lehentasunen dago zan, baloretie, hausnartzie, danon hartien, eta bertan gomendizio moten da bera da, aurrekontutan, gomendizio bat da, aurrekontutan 4% irisgarritasunera erabiltzea. Badaukeu, ni pentsatu, denpori bidabela, denpori bigule hau hausnartzen, irakurtzen dan ondo eta ikusten lehentasunek itxia. Hori holan da, lehen goku da bakarrik ipinditxe, ez da bakarrik kontarako, da lehen goku. Gero bestiek, bajungo gara lantzan. Eta azken kritikatxo bat, baina hori da, ez da, kritikatxo bat dokumentuen, bakarrik ere da, jaso dala. Da nik ez dut horre, zeo zer geuk ezan, bihurek eusak kontratetan da momentuen, pentsetot, behintzet, gitxienez elegide duen izan bideo. Kasu hau da, bakarrik ere da, kasu da, bai fitxadanak eta bai azkenengo remateko txostena zen dugu. Bai, olentxe da bai. Orduen, momentu zerrerazteko guz, eta euskeraz, eta, mendigulde bai liko ditzake sintesi dokumentu hau euskeraz da dukitxea. Orduen, irisgarritasun plana, plenotik bazeten da, danok ados, onartzeko, bai? Bai, eta, jarraitzen dugu dokegu. Laugarren puntuen, diru laguntzen plan estrategikoaren onarpena. Herritartasun batzordean konpartido dokumentu hau, eta, izaldu zan azkenengo pertsinioien, eta suposatzen dut ez dugu jaso bestelako erantzunik, bestelako zer. Orduan suposatzen dut aurrera garretzen da, honekin bai onartzen da. Bai, onartzen da. Zauduz puntu badekogu eta hondekogu gozgarrena zinegozien da. Horretxaz dutute galdera lehenengo aldeak izanik. Plana diru laguntzena ados, eta lan dudana, eta aurretik urtietan egin dana dokumentu ondo dau. Nahi geukena jakin da, urtengorako ezer zehaztu da, edo ez, edo txamen kantidadarik eta ez dago zehaztute, begura usultako eta bai, baina ez dakit, nahi txeute berezizio izen, eta batzuk ez da benein, beste batzuk bai, ez dakit, jaso da desglose bat indan, edo ez, edo hori eskuragarri dauen, edo... Hau ez da urte baterako, dugu irurterako, orduen irurterako bintxoso aportxu bat, baina arte apur bat zein dan, apur bat estrategikoki ipini ze balore eta ze hildo dago esan, hori pintzen da aportxu bat, irurterako nire izan, horregaitzik aurkezten da, eta ze kantitate dago esan talbientzako hori horrekontutan, bertan zehaztu behar horrekontuko hartu zinien, horrekontutan taldiek, honek danak, daukie aurreko urteko kantidade berbero. Eskatu aldabe. Batzuk, neitxe ez euki diru laguntzen plan estrategikoa
batzuk ja eskatu da eta monjakue. Adibidez, egon San Kastinparron maiatza batin erralixe eta aurreko urteko kantidade bardine. Bueno, 2008 esan egon, 2009ko kantidade bardine monjakue. Eta beste diru laguntza bat beste etorri da, eta duen kantidade diez, aurreko urteko bardinek, aurrekontun onartuta dago izan. Orduan, hau diru plenotik onartuta gero, diru laguntzen plan estrategikoa taldean egizalduko jakue, eta epe bat ipiniko da eskaerak inalizateko talde bakotxak. Bueno, uste dut eskatu dugula, ez da? Eskatu dugula dozen zango zelanaz, eta hori zen dagoela galderetan eskatuteko ikuzun galderie dagoaren komitatu, ez da? Bai. Beste alderen, bueno, orduan bukatu da dut bai? Eskerrik asko tartearen, horreko